bueno, ni joan nintzen urtarrilak lau, aurtengo urtarrilak lau berez voluntario bezala, baina, bueno, zirkustantzi batzuk eman zian, da luzatu inunango egonaldia, eta sukaldari postuan egon nintzen, pixkat. Eta ekainak 17 hilean bultatu behar izan, ba, hemen lan bat neukat nekalako ja itzartu eta udarako. Ba, gogorra, hombre, area jute zenean normalian ja informazio batekin bazoaz, hemen irakurri duzu eta behiratu duzu. Eta orduan, printzipioz uste duzu badakizula ze aurkitu behar duzun, eta ez da hola. Ez da hola, hande realidadiak superatzeu, zuk imaginatzezun okerrena, baina gaina magnitude osoa ondilean. Orduan, ba, desastre humanitario izugarri bat, gaina egunetik egunea okertzen jundana, ose, hilabete hauetan okertu inda, guain inoiz baino okerro dao. Eta emateunian gauzak ezin duela okerro jun, ba bai, gauza da baietz, eta dakau guain txe pasatu den guztia zutia eta geho, eta horrekin hartu dian neurriak eta demostratze guena, zerren kapaza gehan, ez? Gure ondoko eze iteko kapazak gehan. Ba guain gertatu dian gertakari jakin da berriro piztu zait pixkat, area joteko eta laguntzeko gogua, bai, bai. Osa, gogorra izan da, baina satisfazio asko emateun lan badare, bai. Ez tezu ezerre aldatzen hori da lalde gogorra historiena, itezu nahi tezulare han infernua jarraituko. Baina bestalde inoiz itezun igual lan probetxu egarren bezala da, osa, ez da azkenian soldata bat, argindar kontu bat ordaintzeko, edo hipoteka bat ordaintzeko, ez? Norbaitei bere eguneko janaria emateko esfortzu bat dena izea, eta orduan irutze zait, ba, bueno. Baina izin duten lan honena izango zala, igual zei jaibete horietakoa. Zukaldari jana iztatoki askotan zukaldatuet, baina beti pagatu indie, eta nik dinditutun platerake pagatu indie, eta beti txampon baten truke ez. Eta, bueno, irutu zeitamen nintituten otordu horiek edo lagunduetena izan diala inoiz ondoen zukaldatutako janariak. Ez goxuenak, baina probetxuzkoenak, bai. Baina, bueno, nik esperantza dakat. Zati guantxemai gainean daun tema bada eta jendeak entzun duna, eta orduan ba, bueno, pixkat holako momentutan jendeak sensibilizazioei joitea, eta orduan erantzuna hobia izatea. Orduan, bueno, haber zati jasotzen guztia jasotare beti gutxi izangoa.